Ekologia aipa nezake, tapena utzi aidean, edo idazketa grekoz nola den, galdetu aldamenean. Zer arraio den jakin liteke, igual egunen batean, nire lagunek eskegitzen dute Facebookeko perfilean. Erlesko da zuen bertso berbera. Nire literario. Ekologia aipa nezake, tapena utzi aidean, edo idatzi grekoz nola den, galdetu ondorenean. Honetzen bidez ikus liteke zer duzuen barrenean. Nire lagunek eskeitzen dute Facebookeko perfilean.